2013ko maiatzaren 28an plan generala adostu zuenean, dokumentua Gipuzkoako Aldundira bideratu zen, uztaila sarrera eman zitzaion dokumentu hori, eta bertan Aldundiko lurralde antolamenduak azken baimena emateko konpromisoa zeukan edo ardura berea zen. Lurraldean antolamenduak ere bere garaian edo bere barruan urriak 15erako bere erantzun eman zigun. Erantzun horretan plan general hori onartu egiten zen, baina aldaketa edo eguneratze batzuk egin barra genuzkan baldintza gisa. Hortikan aurrera, plan generala idazteaz arduratu den erredakzio taldeari eman zitzaion dokumentua, aldaketa hauek sartu eta txertatu zitzan, eta jadanik dokumentu hori eguneratuta informazio horrekin, sartu barreko informazioarekin, egindako priorizazio eta guztiekin jaso genuen udaletxean, eta udaletxean jasotzeaz gain hirigintza batzarrean ere jadanikan aurkeztu. Orduan, gaurko prozedimendu honetan edo gaurko bozka egin eta gero, berriro lehen egin genuen bezala Aldundira joko dugu, lurralde antolamendura, han bertan jadanikan azken onarpen emateko eta azken onarpen hori ratifikatuko da Gipuzkoako boletin ofizialean publikatzen denean plan general. Es cierto que al final se aprobó con mayoría del pleno, lo cual bueno, pues nos dio que pensar que tampoco íbamos a ser los que metiéramos pues, palos en las ruedas, ¿no? Y que no íbamos a impedir que este plan general saliera adelante, pero tampoco era nuestro plan, ¿no? El plan que a los socialistas nos hubiera gustado que hubiera salido. Por lo tanto, en su día decidimos abstenernos en las distintas aprobaciones que ha habido, nos hemos abstenido y eso es lo que vamos a hacer ahora. Diputazioa egindako requerimentu hauetako bat izan da ordena, ez batez ere, lur eremu handiak etxebizitza eta industria gunean zikoazten horietan orden bat jartzea, ez? Eta, bueno, bi lau urtekotan banatzen dira orden hauek, eta lehenengoan Babiloniko esparrua dago, eta hor jungoa instituto jartzen du txostenean, baina azkenean ikastola berria izango dana gola ulertzen duentzat dut, guk horren aldeko apostua dugu, egia esan Bartzela hortan etxe bizitza asko dizuaz, eta zer ikuste dugu lau urtetan hori dena garatzea, baina bintzat hortikan hasi behar da argi ikusten dugu, eta guk bai formuko dugu. Eta gero berberik hauze bat, dokumentu hau egiten dugunean edo aprobatzen dugunean, eta gero garatzen dugunean azaldu behar dugula herritar guzti biregine izango digun dokumentu bat dela, eta urnitar guzti hori nolabait ere egokitzen zaigun dokumentu bat izango dela. Horregatikan, nahiz eta zuen zalantzak izan onartzeko gara horretan edo zuen abstentzioarekin etorri, evidentemente aurrera begira plan horren garapenak izango dugu aukera, elkarrekin nolabait ere gauzek ikusteko eta adosteko, espero dugu osalik eta nolabait ere gehiengo guztiarekin edo adosteko aukera izan gentzakeen plan honen garapena. Aldeko bozkak, ezezkoak, abstentzioak,